segida zutuz, Vicente. Nitaz? Ze jakin nahi duzu? Egun normal batean, ze gustatzen zaizu egitea. Ez dakit. Ezkitan etzatea. Ez duzu zaletasunik, urteak zeramatzan Kanarietan bizitzen. Erritmo motelekoa zara. Jarri jazu 40 urteko mutil puska batea, ritmo moteleko nahiz ez. Vicente, baldago, jakin beharko genukeen beste ezer. Egunon, Amaia. Guapa, Haserre zaude. Jarri hortxe, Vicente. Haserre egoteko eskubide osoa duzu. Dolu bat pasatzen ari zara. Zergatik arduratu behar izan zinen itaz. Nere ita zehalako. 25 urtetan harremanik gabezu behitea. Aita. Laguno pixkat. Vicente, badago faltan botatzen duzun zerbait? Aita, egoitzan inork ezaki? Zertako? Zure izatearen parte garrantzitsu bada, ez? Zu sartu enta. Aita gure bizitza hankaz gora jarri zenun. Beti gai honi buruz hitz egiteko beldurrez. Ni neukide kontraxoa, Animo, Vicente. Hene zurekin ondo portatzen. Ema esa vuelta motel. Ez ba. Pitinia, atuzteko lotxa zara. Itxua hau gaur,